lucha de pueblo palestino. ¡Que viva la lucha de pueblo palestino! Europa le ampara. Israel le ampara. Europa le ampara. Hemen gaude berriro ere ba Palestinaren alde adierazteko gure elkartasuna. Naiz eta bombardaketak bukatu, baina arazoa ez da bukatu. Eta arazoak jarraituko du kolonialismoak jarraitzen duen arte. Beraz, jarraitu behar dugu Palestinari laguntzen, ba, Israelgo estatua erori arte. Israelgo estatuak ez du eskubiderik existitzera ere, ez? Hau da, kolonialismo proiektu bat, eta Palestina libre eta hor guk aldarrikatzen dugu estatu bat, orain dago estatu bat, baina Israelarrena, herrialde horretan, toki horretan, eta hori aldatu behar du, eta Palestinako estatua izan behar du. Judutarrekin, musulmanekin, kristauekin, baina Palestinako herrialdea da, beraz, horko estatua egon behar du. Boikot Israel! Boikot Israel!